Bihartik aurrera ez dugu Santurtziren irudi hau ikusiko. Pandemiaren aurka hartzen ari diren neurrien artean, bihartik aurrera ostalaritzaren erabateko itxiera dator. EH Bildu Santurtzitik lehenengo eta behin helduarazi nahi diegu bertako langile guztiei gure elkartasuna eta gure babesa. Eta beste alde batetik, esan nahi dugu hemen arazoa ez direla inondik inora gure osasuna babesteko hartzen ari diren neurriak. Benetako arazoa hartzen ari ez diren neurriak dira. Zentzu horretan, esan behar dugu ezin dela horrelako sektore handi bat, milaka familia bere menpe dituen sektore bat itxi, eta momentu horretan ez hartu pertsona guzti horiek, langile guzti horiek ekonomikoki babesteko neurriak. Horregatik, Euskal Herria Bilduk pasaden astean Lakuako Parlamentuan aurkeztu zuen proposamen zehatz bat, non planteatzen ziren, adibidez, 600 eta 1.200 euroren arteko diru laguntzak bere negozioa itxi behar izan dituztenentzako, 400 eta 800 euroren arteko laguntzak ere bere soldata murriztuta ikusi dituztenentzako, zergak ateratzeko erraztasunak eta azkenik juridikoki aztertzea nola egitea alokairuaren ordainketa jasangaitzea ez izatea. Neurri guzti hauek hartzeko aurreko astea ja berandu zen, eta landa guztiz ere Eusko Jaurlaritzak ezetza eman zien. Atzo, lehendakariak ostalaritzaren itxiera iragartzen du eta esaten du momentu berean neurri ekonomikoak laguntzeko aztertuko dituztela. Nola da posible ez egotea aurre ikusita. Gaur, EH Bildu Santurtzitik esan nahi dugu, edo guzti hau, edo langile guzti hauei laguntzeko neurri ekonomikoak hartzen dira, edo benetako drama ekonomiko eta soziala ikusiko dugula. Berandu baino lehen konpondu behar da.